eta ongi torri prentsa urreko honetara. Buenas tardes, bienvenidas, bienvenidos. Ongi etorri prentsa urreko honetara. Gurekin dugu Proximaren taldea, sail ofizialen parte hartuko duena. Ezkerretik eskuinera, Eva Green, aktorea, Alice Pinochet, zuzendaria, Zeliburu Ondemen, aktorea, Emily Tisne, ekoizlea, Isabel Marlen, ekoizlea. Nahi duzuenean txanda eskatu eta galderak egin. Zorionak talde osoari. Oso ona da, zorionak zuzendariari eta aktore nagusiari. Filmean bi eratako maitasun motak ikusten ditugu. Esan duan bezala, bi maitasun mota ikusten dira film honetan amaren eta alabaren artekoa, eta pasionalagoa den beste bat, bide berriak aurkitzearena, astronautarena. Bioi galdetu nahi dizuet Ebari, besteak beste, edo bati bat, nola ulertzen zuen zuek maitasuna, zer da sentimendu bat, eta azken urteotan, edo behar bada beti, sentimendu oso konplexua eta adierazten oso zaila, eskerrik asko. Galdera luzea da, hasteko esan nahi nuke oso pozik nagoela. Hemen Donostian, iruditzen zait Suziria bidali zen garai ura edo hartan gaudela, ze azken batean astronautek ere ematen dute prentsa aurreko bat, zure galderari erantzunez, ama alaben arteko maitasun horri buruz, horrexetaz hitz egin nahi nuen, harreman konplexua, inondik ere. Espazioaren mundu hori bizitza bera baina handiagoa dela pentsa dezakegu. Banatzeari buruz hitz egin nahi nuen, erruari buruz hitz egin nahi nuen, eta nola aurre egin horri, nola gainditu hori. Horregatik astronautaren ideia hori beti izan nuen gogoan, emakume astronautaren kasu hori, alegia nola aurre egin aurrarengandik banatze horretara. Eta baita ere lurretik banatzea, lurrarengandik banatzea, eta bai harreman konplexu hori dago oinarrian. Ez dut ulertu galdera. Maitasuna, bai, hori da gaia, bai, noski, etengabe horixe da gaia maitasuna. Guk ama superheroi bati buruz hitz egin nahi genuen, ze gehienetan hori ez da pertsona batengan ematen, superheroi batek oro har ez ditu seme-alabak izaten. Horregatik lan egin izan nahi nuen Ebarekin. Ze bera gerlari moduko bat da, eta pentsatu nuen ederra izango zela modu horretan parte hartzea filmean, ezta? Gerlari bat, ama ere bazen gerlari bat. Behar bada ez zen hori galdera, baina hortaz doa filma. Hasieran nire pertsonaia eta Estela ama alabak oso saminduta daude, elkarrengandik aldendu beharko dutelako, baina amaieran konturatzen dira zer den benetan maitasuna, ikusen ezina den lotura bat, eta gai egiten gaituena, banatze horri aurre egiteko berdintzaio distantzia zenbatoinokoa den. Beraz, filmea oso purua da, oso benetakoa da.
azkenean hemen askatze bat dago erruduntasunari uko egin eta ametsak betetzea. Alabak ere hori onartzen du. Beraz, amaiera, zorionekoa da, ez da, behar bada ez zarete konturatu, baina zoriona dago amaiera horretan. Aktorearen eta zuzendariaren ikuspegitik oso sinesgarria da. Nola landu duzue amaren eta alabaren arteko harreman hori? Tira asko entzaiatu behar izan genuen, horretara behartu gintuzten eta ederra da, luxua da, denbora hartzea entseguak egiteko, eta Alicek gure arteko harremana benetakoa izatea nahi zuen. Hasieran nik pixka bat atzera egiten nuen, ze aktore txiki eder honen aurrean jartzea etzen erreza izan. Benetan oso heldua da, nahiz eta 7 urte besterik izan ez. Oso gogorra da interpretazio hori eta oso ondo egiten du. Bejon deiola. Ederra izan zen baita ere Eba bertan izatea, baina ez ohiko ama baten paperean, alegia min hartzen duena, samina sentitzen duena, eta ama mota ezberdinak dauden, eta Matilonek hala esaten du filmean, esaldi giltzarri batean, alegia ez dago ama perfekturik. Nik uste dut, oso ona dela hori ikustea ama ez den emakume batengan, Amazona baten moduko emakume baten gisa ikusten dut nik. Azkenean ama horiei buruz hitz egin nahi nuen, alegia heroiak dira, baina umerik ez dituzte film horietan Catwomanek adibidez ez dauka aurrik. Ez ditugu aurroiek erakusten desbideratu egingo dituztelako, baina bizitza errealean badituzte aurrak eta emakume horiek egiten dituzte lan gehienak. Eta nahiz eta gauzak aldatzen ari diren, ardura hori, erantzukizun hori sentitzen dute beren aurrenganako. Eta filmetan ez da gai hori ukitzen. Ziurrenik bizitza errealean ere emakumek ez dutelako horretaz hitz egiten, behar bada lotsa sentitzen dutelako, errua sentitzen dutelako. Izan ere espazioaren mundu hori, bizitza erreala baino are handiagoa da. Eta emakumeek badakite lanean esaten baldin badute aurrak izango dituztela, ahulezia moduan hartzen dela. Ze horrek adierazten nahiko du ez zerala benetan zentratuta egongo, ez duzula lan nahikoa ona egingo, lehenago alde egingo duzula lanetik eta bar. Eta horregatikan emakume horiek ez dute horretaz hitz egiten. Europako Espazio Agentzian entrenatzaile batek esaten zuen gizonak eta emakumeak entrenatzen zituena, eta dirudienez gizonek bai hitz egiten zuten alabei buruz, baina emakumeek ez. Eta 6 urte entrenatzen pasatuta gero konturatu zen bera emakume horietako batek seme alabak zituela. Tira, nik uste dut iritsi dela garaia hori aldatzeko eta zineak horretaz hitz egin dezan, aurrak izateaz, seme alabak izateaz, eta horrek emakumeekin daukan zer ikusia, pixkate lotxa eragiten duen kontu hori. Zuzendariari eta aktore nagusiari, Eva Green. Jakin nahi nuke noiz buratu zitzaizun gidoia sortzea eta ea hor agertzen diren ama horietakoren batekin bat egin ote zendun harremanetan egon zinen. Zenbateraino iritsi zen inspirazio iturri hori. Gero, entrenamentuaz ere galdetu nahi nuke, ea entrenamentu egin behar izan zenituen filmean ikusten diren estena horiek egiterakoan, edo egin aurretik.
Bai, entrenamendua zerbait esango dut. Alisek nahi izan zuen, pixka bat sorbalda zabaltzea, indartzea, jantzi hori jantzi alizateko, eta orduan, pesaketa egin behar izan nituen, entrenatzaile bikain bat izan nuen horretarako. Mundu hori erabat ez ezaguna zitzaidan, eta Alizek dokumentazio bat eskaini zidan, liburuak, Europako Espazio Agentziara jo genuen, pare bat bider, eta han zenbait praktika egin dituen Soyuz espaziontziaren simulagailuan. Entrenatzaileak benetakoak ziren, Europako Espazio Agentzian lan egiten dutenak, eta berdin zitzaien Eva Green izatea, eta benetan gogorrak izan ziren berarekin, ariketa guztiak egin behar izan zituen, eta bar. Zer da berezia film honetan? Astronauten mundu horretan murgildu egin ginela, eta entrenamentu gune batean aritu ginela lanean, entrenatzaile benetakoekin, militarrak dira inguru horiek, gune horiek, kontrol puntuak, kontrol guneak daude, sarreretan, eta bar. Beraz, astronauta horiekin, beraiekin bizi izan ginen. Eta hor agertzen dan logela, adibidez, ez da asmatutako zerbait, ez, leku horretan hartutako irudiak dira. Ez zaizu iruditzen astronautak horrelako egoeretan bizi direnik, ohituta gaude iruditan ikusten bat dana erraza dela lurretik abiatzerakoan, eta bar, tira hori ez da horrela, oso zaila da lurretik abiatzea. Eta guk bat egin genuen astronauta horiekin, beraiekin batera bizi izan ginen. Luca Parmitano, orain espazioan dagoena, garai hartan entrenatzen ari zen Star City gune horretan, eta ebaz maite minuta zegoen, eta oso pozik zegoen hotel berean, leku berean bizi ginelako. Thomas Pesquet, astronauta frantses famatua izan zen gure aita jauna, komatxo artean. Askotan hitz egin nuen emakume astronautekin, eta filmean ikusten den guztia erreala da, oinarrian behintzat. Eta horrek hunkitzen nau ni, dana oso zaharkitua dago, Amerikarrek Star Cityn entrenatzen dute, eta Houstonen adibidez, gune zabalagoa da, handiagoa da eta bar, baina hala ere lurretik abiatu behar dutenean Star Cityra jo behar dute, eta han ikasi behar dituzte, jaso behar dituzte protokoloak eta bar. Leku errealetan, benetakoetan filmatu dugu suziriek alde egiten duten, edo abiatzen diren leku hartan, Kazakhstan, adibidez, eta harrigarria da hori ikustea, leku horiek ikustea. Benetan hori guztia erreala izan zen, gogorra izan zen, eta nik miretsi egin nuen Ebaren indarra eta kemena, zenbaitetan arrisku batzuk ere jasan izan zituen. Esan bezala, entrenamentua gogorra izan zen, eta oso ausarta izan zen, baina aldi berean harrigarria izan zen eta inspirazio iturri handia izan zen leku errealetan egotea. Bai, ni konturatu nintzen zen nolako exigentzia duen astronautaren lanak, dana oso zehatza da, superheroiak ematen dute, oso sendo daude. Eta hori guztia zientziagatik egiten dute, masokistak dira. Baina hori guztia da zerbait hobearen alde, eta hori oso ederra da. Bai, niretzako jainkosak ziren, jainko grekoak, baina baita ere gizakien osagaiak zeuzkatenak, eta hori filmean ikustea nahi nuen.
Azken batean astronautak oso gizatiarrak dira, baina aldi berean espaziora dijoaz, beraz hor badago zaurgarritasun bat. Izan ere, gure gorputzak lur gainean bizitzeko egin daude, eta espazioko baldintzak oso gogorrak dira. Eta fizikoki mingarriak dira. Oreka galtzen da, espazioan zaudenean, sartu egiten zara, gorputza luzatu egiten da, 5-10 zentimetro bitartean, eta hori mingarria da, oso mingarria da. Astronautak mutanteak dira neurri batean, eta mutazio moduko hori filmatu nahi nuen, ze azkenean espazioko emakume bihurtzen da. Eta aldi berean, espazioko pertsona bihurtzen zarenean, konturatzen zara zen nolako lotura daukazun lurrarekiko. Horregatik, azkenean lurrari buruzko film bat da, eta zainbeste espazioari buruzkoa, ez? Aipatu ditudan edo normalean kontuan hartzen diztugun detaile txiki hori guztiak, adibidez txorien kantua, edo haizearen hotsa, eta bar. Bueno, hori guztia faltan sentitzen duzu espazioan. Zorionak, filmarengatik. Galdera bat egin nahi nioke Eva Greeni. Filmaren gidoia irakurri zenunean, orduan konturatu zinen filma egin beharra zenukala edo ondoren. Tira, bani Eurostarren nengoen, gidoia irakurri nuen, ikaragarri gustatu zitzaidan, bihotza taupak hasi zitzaidan, eta pentsatu nuen Alicekin egon beharra daukat, hurrengo gunean ezagutu nuen, eta abentura honetan parte hartu behar izan nuen, oso berehalakoa izan zen. Azkar eta erraz gertatu zen. Bai, esperientzia indartsua izan zen benetan. Bi gerlari, Kazakstenen erdian, ezer ez dagoen leku batean, benetan esperientzi gogorra. Zorionak filmegatik, galdera bat egin dizuet zuei guztioi, eta beste bat eberentzat. Film honetan pertsonaia guztiek zerbait utzi behar duten bidean, zein izan zen zuek egin zenuten sakrifizio handienak. Eba, zuk gutxienez 2 hizkuntza erabili behar dituzu film honetan, eta nola egiten da hori, nola pasatzen da hizkuntza batetik bestera? Zenba galdera, ne? Bai, hizkuntzei dagokionez. Ni frantsesa naiz, 100% aita suediarra da, baina nik ez du suedieraz egiten, pena bada ere, baina hizkuntzak oso gogoko ditut. Friki moduko bat naiz, rusiera pixka bat ikasi behar izan nuen. Baina horrek laguntzen dizu zure baitatik ateratzen. Errusiera niretzat astronauten hizkuntza da, eta, divertigarria izan zen, oso gogor lan egin nuen. Nik uste dute zailena izan zela ingelesez frantses azentua erabiliz egitea. Berdintzaio astronauta frantsesa izatea, zuk hori landu behar duzu, ze frantsesek oso ingeles txarra erabiltzen baitute, eta hori zaila egiten da, ez, azentu hori ematea. Lan asko egin du, adibidez entrenatzaile errusiarrekin, ze hor protokolo jakin batzuk daude, eta, benetako astronauta bihurtu da, bera. Baina zentrifugatzeko makinatzait bat ere gustatu. Bai, sakrifizioak zer utzi duzua bidean, ez artearen alde edo zuen bizitzan zehar oro har? Zer utzi dugu bidean? Nik uste danok uste ditugula bidean, zenbait gauza, sakrifizio batzuk
egin behar izaten ditugu, nik 10 urteko alaba bat daukat, beraz bat egin dut filmean esaten den horrekin, adierazten den horrekin. Eta neurri batean zinea espazioaren antzeko zerbaitan naiz eta hemen lurrean egon, ez? Espazioko izaki gisa ikusten duzu zenbaitetan zure burua. Gero, astronauta haiekin batera bizitza ere hunkigarria izan zen, hor lotura asko egon ziren. Niretzat bada zerbait oso hunkigarria dena, izan ere film bat egitean talde oso bat biltzen gara, ekoizle aleman bat izan genuen, talde oso anitza, alegia frantsesak, rusiarrak, kazakstangoak, eta danak ziren gure taldeko kide. Piskat espazioan gertatzen dena bezala, hainbeste jende biltzen da, emisio kontrola, taldea, hemen lurrean dagoena, eta bar, horrek guztiak bat egin behar du. Gure ametsak bat edo benetan aurrera egiteko. Eta hori guztia oso hunkigarria da guretzat. Batipat, berriz esango dut, espazioari buruz ari garenean, ze hor denek egiten dute bat, errusiarrek, amerikarrek, japoniarrek. Estazio horren barruan, nazioarteko espazio agentzia horretan, batera daude denak. Jelirentzako galdera bat, uste dut hau zure lehen filma dela. Era honetako abentura, gustatu zaizu, zinean lan egiten jarraitu nahiko duzu? Bai, aurrera egitea gustatuko litzaidake, zineman jarraitzea gustatuko litzaidake, asko gustatu zait, hori da dena. Zeli ezagutu nuenean, frantsesez egingo dut, berak uler dezan. Zeli ezagutu nuenean, uste dut bigarren pertsona zela kastina egin zuena. Eta ikusi ala berarekin maitemindu nintzen. Ni nintzen ume ura, neskato ura ekarri zidan gogora. Eta behar bada, nire alabaren antza izango zuen norbait beharko nuen, baina bera ikusi ala nire umetako irudi ura etorri zitzaidan, eta zerbait berezia ikusi nun berarengan hasieratik, eta gero ja lanean hasi ginen, astebururu Ebarekin bat egiten genuen, gurekin etorri zen baita ere Kazakstanera, eta gurekin batera ezagutu zituen leku horiek guztiak, eta horietako asko ez dira egokiak izaten aurrentzat. Zeli ere astronauta txiki bat bihurtu da, izan da. Eskerrik asko, hori da guztia. What keeps the planet spinning?